niretzako oso berezia da, seigarren ekitaldi honi hasiera ematea. Dena den, batzuk badakizue, 3 hitzaldi gelditu zirela pasaden denboraldian edo pasaden ekitaldian egin gabe, COVID-a dela eta seigarren ekitaldi honetara pasatu ditugu. Lehenengoa Sorabire izango da, bigarrena Lakota eta hirugarrena Nasaiugea. Orduan, berez, seigarren denboraldia oso itxura honekoa zeukan, eta ja, pasaden urteko 3 horiek gehituta, izugarrizko ekitala izan daiteke, ez? Eta, bueno, dakizuen bezala, Oian Eder Euskaren Etxeak jarri zuen martxan Hitzaina Mintzo, gurekin batera antolatzen du, eta Garabide elkartearen eta munduko hizkuntza ondarearen UNESCO katedraren laguntzarekin egiten du. Aurten edo zer behar baduzue, edo gomendiorik edo baduzue, Ainhoa Moron eta biok osatu dugu gitaragua, eta gu aritu gara pixkat hau koordinatzen, eta esan bezala, lehenengo hizkuntza gonbidatuari hasiera emateko, Iban Igartu izango dugu, Iban Igartu gainera Gasteiztarra da, eta hori ere beti da pozgarria, ez? Askok ezagutuko duzue, baina eslaviar filologian irakasle titularra da EHUn, hemen Gasteizen, eta gaur egun gainera Arabako kampuseko rektore ordea da. Berak esan bezala jarduna edo eslaviar filologian dauka, baina ikerketa lerro oso zabala dauka, ez? Eta Euskararen historia izeneko liburuare idatzi zuen, eta hain da zabala bere jarduna atletismoan ere oso jaioa izan zela, orduan pentsa. Izan zen, garai batean. Garai batean. Orduan, ordu bete edo ordu terdi daukagu lasterketatxo bat egiteko, eta Sorabierak hizkuntzak ezagutzeko oztopoak izango dituzte, baina baita aurrerapenak eta helmugak ere suposatzen dut. Orduan, eskerrik asko etortzeagatik eta eskerrik asko Iban Igartuari gonbidapena onartzeagatik pasaden urtean eta aurten ere etortzeagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Peñat. Espero dut lasterketa horretan harin joatea, ez? Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko guztioi, ongi etorria eta arratsaldeon. Benetan pozgarria da, holako egoera berezi eta zain eta komplikatu batean jendearen erantzuna ikustea eta jendearen interesa antzematea halako gaiekiko, ez? Hizkuntzaekiko edo kulturaren esparruan mugitzen diren hainbat kontu edo gaiekiko. Horrekin batera, noski nik eskerrak eman nahi dizkiet, Peñat, Ainhoa, Amaiari, baita Ikerri, bere momentuan gobita luzatzeagatik, hitzaldi bat emateko, hain zuzen ere Sorabiaren inguruan. Noski mila esker baita Oian Eder Euskaren Etxeari, ez bakarrik ni gonbidatzeagatik, baizik eta berez holako ekimenak diseinatu eta aurrera eramateagatik. Pentsatzen dut ondo entzuten zaidala, ezta? Baita barrenetik ere, ez dugu mikrorik eta behar, ez? Hala da? Hala baldin bada, konforme, arazoren bateo baleo, mesedez, keinuren bat egin, egia da gaur egun zailago dela, ez? Maskara musukoak jantzitan gaudelarik keinu horiek berela antzematea, baina nekoa da, esku txatzea eta baita ere, gairen bat baleo edo galderen bat hitzaldian zehar, nik eskertuko nizueke, edozen momentutan hori esatea, eta galdera horiei erantzuteko tartetxo bat hartuko egurik, naiz eta gero hitzaldiaren amaieran, nik uste hitzaldiak ez duela ordu bete baino askoz gehiago iraungo, tarte bat izango dugun galdera horiei edo halako solasaldi bat izateko, ez? Galdera horiei erantzuteko eta solasalditxo bat izateko. Horrela deitu diot, gaurko mintzaldiari, Sorabiera, edo zehazkiago Sorabierak, oraintxe ikusiko du, zehaztik Sorabierak, eta sarrera bat. Sarrera horretan, lehenik eta behin, nik naiz eta eslaviar hizkuntzalaritza irakatsi, eta hortan aritu izana eta ikerlanak ere esparru horretan egin izana iraganean, eta pentsatzen dut etorkizuna ere berriz ere helduko dela,
Nien naiz, sorabiararen hiztun bat, beste hizkuntza sorabiar batzuk ezagutzen ditut, eta nire interesa sorabiarekiko beti izan da nolabait esan teknikoa, ikuspuntu hizkuntzalaitzaren edo ikuspuntu zientifikotik beti ere, nire kasu honetan nolabait esan espezializazio esparru izan da, ez oraingo sorabiera, horretik ez dut oraingo sorabiera zeiten, baizik eta 16. mendeko sorabiera. Hortan, izatekotan, aditu xamarra hortan naiz, 16. mendeko batez ere testu berezi baten ezaugarrietan eta ez bestelakotan. Baina horrek jakina bere momentuan eraman duen sorabiera, gaur egungo sorabieraren berezitasunak eta ezaugarriak neurri batean behintzat ikertzera edo ezagutzera. Hauxe da gaurko mintzaldiaren egitura, alde batetik hizkuntzei, sorabiar hizkuntzei eta haien egoerari buruzko informazio, oinarrizko informazio emango dugu. Bigarren puntu gisa hizkuntzen deskribapen laburra egingo dugu, fonologiatik lexikora, jakina gramatikan neurri batean behintzat zentratuz. Eta ondorioen ondoren testu batzuk ikusi ditugu eta baita ikus-entzunezko batzuk zuzenean, sorabiar hizkeren, hizkera baten behintzat soinua entzuna izateko eta azkenik libre maila. Ordan, iruditzen baldin bazaizue hasiko gara, oinarrizko datu horietatik abiatuko gara, eta lehenbiziko gaia, kontua da, kokagunea da, nun hitz egiten dien, sorabierak. Sorabierak bi direlako. B, sorabiera aldeatik, eta goi sorabiera. Alemaniaren ekialdean, eta Berlindik ikusten duzuenez hegoaldera, berde gure horretan, mapa txikian, ezkerrean da mapa txiki horretan, hor dago markatuta berez lusazia edo deitzen den ingurune hori, eskualde hori. Eta berde hori, haundituz gero, lortzen duguna da mapa handia. Eta mapa handi horretan, ikusten duguna da alde batetik, tarteko erdiko muga horrek bereizten ditu alde batetik B sorabiera iparraldean, Cottbus Alemaniaz eta Hochibus B sorabieraz izendatzen den hiriaren inguruan, ez propio, ez bereziki hirian bertan, baizik eta hiriaren inguruko herrixetan, egiten da, B sorabiera, eta marra horretatik hegoaldera goi sorabiera daukagu. Eta goi sorabiera eskualde horren hiriburua iparraldean Cottbus den bezala, Bautzen edo Budischen, goi sorabier aldaeran hori izateke hiriburu horren izena. Gerald Stone, Oxfordeko erretiratua dago, Oxfordeko irakasle laiko zagun eta famatuak horrela zioen, bere liburu bati izenburu hau jarri zion, The Smallest Slavic Nation, Slaviar naziorik txikiena, iztunen kopuruen aldetik, batez ero hori zikon buruan. Lurraldearen aldetik ere berdintxu esan ziteken, oso esparru mugatu eta txikia hartzen duelako Alemanian barrek. Eta oroa, behaiek askotan erabiltzen duten izena, lurralde eskualdi horri deitzeko, horra izendatzeko, hor goian patu bezala lusazia, litzateke lusazia. Izenari dagokionez, glotonimoei, eduko digu izenari dagokionez, sorabieraz, berez, zerbxina, horino zerbxina, goi sorabiera, eta dolno zerbxina, B sorabiera, zauritzteke. Errusieraz, gure, publikoan dagoen pertsona bat ondo dakien bezala, Zerban Luzhitski eta hor Vietnil Luzhitski edo Nizhnil Luzhitski zenak diateke, eta hor erroa beste bada, lusaziarekin lotuta, ez horren beste Serbia edo Sorbiarekin lotua, ez eta lusaziarekin. Sorabiararen, eta euskeraz horrela deitzera, ohitu gara, O batez, sorabiera, baina berez, bokalismo hori alemanieratik dator, alemanez Zorbisch izena erabiltzen zelako, oba Zorbisch, goi sorabiaren kasuan, eta nida Zorbisch, B sorabiaren kasuan. Baina berez,
jatorrizko izenean ikusten den bezala, ez? Erroa zerb da, zerb eta zorb, zerbxi da. Beraz, badia beste serbiar batzuk, ez? Ondo dakin bezala, baina urruxamar daude, ez? Esparruetatik urruxamar, Balkanetan. Gero ikusiko dugu daturen bat edo beste, ez? Erroa beraz zer da, Alemaniaz naiz eta sortu izan, Alemaniatik jakina ingelesera pasatu zen, eta ingelesez Sorbian da, gaur egun gehien erabiltzen den izena, naiz eta Lusatian ere neurri batean erabila izan. Eta bada beste izendapen bat, eta horri buruz ohartxo bat ingo dugu gero, alemanez, eta da Sorbisch edo Wendisch. Hor zut, bai, alemanez, ez, azken hitza, Wendisch, nobait esan talde etniko eta hizkuntza ikuspegitik, ez, hizkuntza horri ditzeko. Erroa beraz alde bateria zer edo zerb, naiz eta aldaere batekin, zorb, ez, beste aloglotonimotzat edo eman daitekena. Gero, antzinarako lekukotasunetan hori horrela jaso zen, Plinio gaztearen idazlanetan, baita Ptolomeo bata historialerea eta Ptolomeoen kasuan geografoen lanetan hori horrela jaso zen, edo E batez edo I batez, bera nahiko garbi dago, ez? Erro horretan E bat, zela ez O, edo A bat, ez inongo esutan, beraz zer dela erroa hitz baten hitz horren kasuan, eta beste hitzaren kasuan bent badirudi horrek lotura duela antzinaroko edo antzinateko Beneti leinuarekin. Claro, Beneti bi omen zeuden, bata da Veneziarekin, ez, zerikusia oraingo Venezia, ez, eta Veneto, ez, lurralde eskualdeekin zerikusia zuten Beneti horiek, antzinateko Beneti horiek, eta gero Baltikoan, ez, eskualde Baltikoan edo itsaso Baltikotik gertu, zeuden beste Beneti batzuen, nobait esan ondorengoa lirateke gaur egungo Vendi hauek, edo Vendish hauek. Beraz, hango Serbian edo Sorabiak, ez? Eta, ikuspegi historikotik bada hogar interesgarri bat, 10. mendean Konstantino Porfirogeneto ditzen zena, Konstantino Zazpigarrena, Bizantzioko enperadoreak idazlan bat kaleratu zuen, zagutarazi zuen momentu hartan, latinez de administrando imperio izenburupean, ez, ezagutzen dena. Eta hori esan zuen, serbiarrak alde batekoa zein bestekoak, nola baita esan, leinu bereko kideak edo ezote ziren, ezta? Holako hipotesia plazaratu zuen lan horretan. Eta serbiar zuriak, serbiar txurik deitzen ziren iparraldeko serbirik, oraingo sorabiarrei. Aldiz, hegoaldekoak, gaur egungo serbiarra ziren, inolago kalifikaturia. Zuria zeatik, azal zuria hau zeukatelako, ez, badirudi erdiaroan eta antzinanean koloreen erabilerak zerikusia zuela kokagune geografikoarekin. Eta zuria zen mendebaldekoa. Horregatik esate baterako Errusia dago baldetik eta gero Bielorrusia bestetik. Hau da, Errusiak zuriak. Eta nun daude kokatu da Errusia zuriak, ez daude? Ez iparraldea, ez hegoaldea, ez ekialdea. Hain justu mendebaldea daude. Hemen halako, zaudorri bat ikusezak dut, eta zureski, Serbia horiei, mendebaldeko Serbia zuriak ditzen ziren. Eta hipotesi horretan, nolabait sakonduz, Konstantino Zazpigarrenak esaten zuen, Serbia horiek, Serbia zuri horiek, momenturen batean, zureski 6. edo 7. mendean, toki horietatik, hau da, Elba, Odra, erreka inguruetatik, hau da, Germania edo hegoaldetik, Balkanetara mugitu zirela, aldatu zirela, eta gaur egungo Serbiak, gaur egun ere serbiartzat edo jotzen ditugunak, haien ondorengoak dira. Gina, honen inguruan, gero, ikuspegi, nolabait esan, hizkuntzalaritzaren edo arkeologiaren ikuspegitik datu sendorik ez dago, holako loturak, behintzat frogatu izateko, eta hipotesi hori, nolabait esan, egiten izateko. Aipatu dugu behe-sorabiera, baita ere goi-sorabiera, baina horiek, nolabait esan, literatur tradizio jakin batzuen inguruan antolatutako bi multzo dira. Horrek ez esan nahi bestelakorik ez dagoenik. Ez zuzenean, dialekto asko daude. Normalean, hizkuntza guztietan gertatzen bezala, dibertsitate dago hizkuntza barruan ere bai,
Eta, kasu honetan, ikus dezakeguna da, mapa honen bidez, alde batetik da goi sorabiraren eremua, hegoaldean, behe sorabiraren eremua iparraldean, eta tartean, alemanez Übergangs dialekte, izen horrekin izendatzen dela, transiziozko dialektuak. Hau da, ezagorri batzuk goi sorabirenak dazkatenak, baina beste batzuk, esate baterako, behe sorabirenak. Hori oso egoera dialektologian ezaguna da, ez du inolako berezitasun rarorik o deigarririk bintzat, ez? Goi sorabira eta be sorabira eslaviar familiaren barruan, hizkuntza eslaviarra dira, eslaviar familiaren barruan mendebaldean kokatzen dira. Egia esan ez dago sorabierak hitz egiten diren lurraldetatik haratago mendebalderago beste eslaviarrik. Beraz, historikoki, oso mendebaldera hitz egin izan dira. Garai batean bazegoen beste bat, polabira, galdu izena 18. mendean, eta baita ere mendebaldeko hizkuntzen artean. Beraz, familia handi horren barruan, bide batez, indoeuropear familia handiago baten zati diren eslaviar hizkuntzetan, alde ditazkagu ekialdeko hizkuntzak, errusiera, ukrainera eta belorusera, hegoaldeko hizkuntzak, alde batetik Mazedoniara eta Bulgaria, eta beste alde batetik Esloveniera eta Serbokroaziera, garai batean behintzat Serbokroazieraz, Serbokroaziatzat hartzen zena. Orain egia da, azken boladan gehiago erabiltzen hasia garela, Kroaziera, alde batetik Serbiera, bestetik are Bosniera ere, hirugarren oso Montenegrinera. Eta azkenik mendebaldeko eslaviar hizkuntzak. Eta hor, nolabait esan, 3 azpitalde edo azpimultzo, berriz daitezke. Alde batetik eslovakierak eta txekierak osatzen dutena, hor ere, elkarrekin daude, azpitalde horretan. Gero, hizkuntz legitikoak, poloniera, kasubiera tartean, eta lehen aipatu dudan eta gaur egun ja hitz egiten ez den polabiera, hori ere azpitalde horretako kide zen, eta azkenik gureak, sorabierak. Goi sorabiera eta be sorabiera. Azpitalde edo azpimultzo berezi gisa mendebaldeko hizkuntzen artean. Oinarrizko informazio horretan aurre eginez, bere beste, hainbat datu aipatuko ditugu, alde batetik ikusi dugu mapa horretan, baina izendatu gabe hendik, 2 esparru sorabieren eremuan. Iparraldekoa Brandenburgoko estatua da, Hollanda, eta hegoaldekoa berriz Saxonia edo Sajonia estatua. Hor, alde batean sorabiera hitz egiten da, bestean goi sorabiera. Etnikoki, nolabait, sorabiartzat, bere burua hartzen duten biztanleen kopurua 70.000 lagunera gutxi gora bera, gaur egun, historikoki gainbehera izan da, hor ere. Eta hiztun kopuruari heltzen baldin badiogu hor gauzak aldatu egiten dira pixkat. Gauza bada, zenbat pertsonek duten bere burua sorabiartzat, eta gero beste kontu bat, zehar ezberdinak kasu honetan ikusiko dugun bezala, zenbat launek, zenbat biztanlek, Sorbiako zenbat biztanlek, Frantziako zenbat biztanlek hitz egiten duten, edo behe sorabiraz, edo goi sorabiraz. Egoera ezberdina da. Goi sorabieraren aldetik gauzak ez daude, esan, hain ahul, hain oker. Gutxi gora esaten da, 10.000, 15.000 lagunek hitzen dezaketela, gaur egun goi sorabiera. Aldiz, behe sorabiera oso egora esan dezagun larrian edo ahulean dago. 2.000, 4.000 inguru hiztun izan ditzake, baina hori baino larriago izan daiteke adinaren aldetik zer nolako hiztuna diren. Badirudi, gaur egun, 60 urtetik gorako biztanlea direla, sorabiera direla, behe sorabiera oraindik mantentzen dutenak, eta hitz egiten dutenak behe sorabieraz. Beraz, UNESCO esate bat dago, bere sailkapena esaten du, desagertze, arrisku larrian daula momentu honetan behe sorabiera. Ez horren beste goi sorabiera, osasunaren aldetik behintzat, ez eta kopuruak ez izan oso altuak,
Baina, zeren komunitatearen trinkotze prozesuan aldetik, edo, hizkuntzak duen presentziaren aldetik, gauzak ez daude hain ahul, hain aurrera. Aldiz, besorabiran, egoera, larritzat edo jode. Gainbera horretan, hainbat faktorek izan dute eragina, historikoki. Prusiar estatu indartsuaren baitan, Prusia sortu zen 16. mendean, eta iraun zuen 20. mendearen lehen hamarkadak bete arte, baina 19. mendean esate baterako germanizazio prozesu zabala edatu zuen Alemanian barrena, eta horrek eragin izan zuen, sorabiar komunitateetan, eta horrek suposatu zuen, hainbat kasutan, sorabieren jazarpena, momentu hartan, debeku ere bai, esate baterako, sorabieraz hitzeituko aukerarik momentu batetik aurrea ezeneon, eta 20. mendean, egoera hori, hondik okerra bideratu zuen hirugarren Reichak, nazien erregimenak, debeku, espreski, oso debeku eta jazarpen gogorra ezarri zuen, sorabieraren erabileraren gainean. Horrez zer suposatu zuen, egile hauek aipatzen dutena, momenturen batean, 30. hamarkadan, batez ere 1923-tik, 1934-tik aurrera, eta ia 1950 arte familia barruko transmisioa, batez ere B-sorabiaren kasuan, ez horren besteko B-sorabiaren kasuan, bai B-sorabiaren kasuan eten nintzela. Horrek izan dituen ondorio guztiekin. Beraz, kate hori hausten denean, oso zaila da, denok, dakigune hori imaginatu, zakegun bezala, lehengo egoera bereskuratzea, bizi berritze prozesu baten barruan, egoera lehengo abiapuntura edo izutzea. Lehen testuak 16. mendekoak dira, 1530, 1558, gero sartuko da pixkat, itatzizko tradizioan. Aurretik, glosa batzuk badira, 20. mendeko glosa batzuk, hitz solteak inkluso aurreko testu batzuetan, latindar edo alemanieraz idatzeko testuetan, onomastika esatu darako, toki izenak, pertsona izenak eta bar. Baina, lehenbiziko esaldi luze xamarra, ondoren ikusiko duen bezala, 1510-koa da. Ordura arte, ez dugun hori esan, idatzizko, tradiziorik, ez da zeri heldu hizkuntzaren historiekiko neurri bat. Gero lehen gramatikaren literatua, 1679an hartu zen, kaleratu zuten, itzin zen gramatika, latinezko izenburu horren gehan, ikusten duzen bezala, principia lingue vendicae, beraz, erroa, kasu honetan vend, ez horren beste zer, edo zon, ez? Quam aliqui vandalican vocant, edo beste batzuk vandalika deitzen duten hizkuntza horren gramatika. Beste batzuk izan ziren, baina, eskuizkribuak ziren eta ez zuten horren besteinoko edapirik izan. Joinan usena esate baterako, edo Ludovicena, ikusten duzu bezala, bata 1650-koa eta bestea 1671-koa. Lehen iztegia 1721-an argitaratu zen, horre latinezko izenburupean, vokabulari latino zerbikum, zietik, bautzen edo budixinen argitaratua. 1848-tik aurrera hizkuntz literarioen garapenean eragin handi izan zuen aldizkari bat sortu zen, Časopis. Ikusten zuen Marčice Srpskije, hori da, Serbiaro sorabieren agerbiaren aldizkaria, eta aldizkari hori desagertarazi zuten 1927an. Ez zuzen lehen aipatu dugun, garai horretan, nazien peko erregimenean.
Gaur egun, gorabera historiko horien ondotik, gaur egun esate bat Leipzigo Unibertsitatean bada sorabistikako atal bat, edo sail bat, sorabira irakasten duena, eta Leipzig ez dago sorabiraren eremuan, ez dita handik kilometro batzutara, baina ikerketa gune hizkuntzalaritzaren ikuspegi ikerketa gune nagusietako bat gaur egun Leipzigen dago, zuzen sail horretan. Eta gero, bi hiriburuetan, Budisen eta Josikusen, badira Serbski Institut, sorabiraren institutuaren bana egoitza, ez? Eta, hor ere, ez bakarrik ikerketa, ez? Hizkuntzalaritzaren literaturen ikuspegi, baita ere, zabalkunde lana, bestelako ekimenak garatzen dira. Hezkuntza sistemari dagokionez, oinarrizko pixkat informazio hau osatzearen, alde betetik dago, 1950etik aurrera ezarri ziren bi eredu, A eredua eta B eredua, hemen letrak erabiltzen, hemen bezala, ez? D eredua falta da, D eredura iritsiko gara. A ereduan dena sorabieraz eskintzen zen eta eskintzen da, aldiz B ereduan sorabiera aukera da. Ordan, A eredua orientatuta dago sorabiera erabiltzen duten familiei, ez? Eta aldiz B eredua, sorabiera bigarren hizkuntza gisa, ez? Eskintzen duena, gehien bat alemanez, ez? Bizi diren familientzat edo eskintzen da. Eta ja garai berri hauetan, duela 30 urte, abian jarri zen Vitai izeneko hizkuntza programa bat, Vitai da ongi etorri, ez? Ongi etorri hizkuntzara, ongi etorri hizkuntza honekin batera, ez? Garatzen den kulturara. Eta hor, hirugarren eredu bat zarri zen, guztiz elebiduna, pentsatuz hor aukera gehiago sortuko zela hiztun berriak nolait esan sortzeko. Ez bakarrik hiztun komunitate, tradiziozko hiztun komunitatea mantentzeko eta trinkotzeko, eta haien biziraupena bermatzeko, baizik eta, sorbiarekin batera, bizi diren, sorabiarekin batera bizi diren alemanek ere aukera izan zezaten hizkuntza ikasteko, eta komunitate horietan beste bertako kideak bezala bizi izateko eta komunikatzeko. Hizkuntza paisaian aldetik, nik ez dut aukera egizan, aurten zera joateko, lusaziera joateko orduan, aita antzebilen, oporretan, deitu nio eta intzatzu pare bat argazki bintzat, onak hartzeko, ezta? Ikusten duzue, zetan, seinaletan, seinalizazioa alemanez eta sorabieraz dago da, hango kaletan. Hau hain zuzen ikuste biak daudela atereak kotu zen, jotxoku zen, ordan, besorabiaren esan. Alde batetik, alemanez hartzen di izenak, Spremberger Straße, eta azpian Grotkoizka droga Straße da kalea, ez da, alemanez, eta sorabieraz droga, beste hizkuntza batzuetan errepide, edo bide, esan nahi duena, esanetan, kale izan egin. Eta, deigarria, kurioso xamarra da, bigarren kasuan, Oda Kirchplatz, itzen bakarrean alemanez agertzen dena, dira, sorabiraz, zer suposatzen duen? Wusoko Zerfinske Namiesto. Namiesto plaza, Arantzade plaza, Zerfinske Eliza, alemanez Kirch, eta Wusoko goi, altuan dagoen, garaia. Eliz garaiko plaza, parantza, alako zer. Hizkuntza paisaian aldetik, hori bermatua da, hizkuntza presentzia, nahiz eta kasu honetan, zer izan, sorabieraren egoera, islatzen duen argazki bat. Baina hor ere, aurreko. Besterik da, zenbat hitz egiten den kaletan, nagusiki, kasu honetan, sorabien kasuan. Esan dugun bezala, besorabiera asko zen aula goizorabira. Lehen aipatzen duen testu labur hori, lehenbiziko testua, lehenbiziko esaldia nolabait, sorabiraz. Testu latindar batean aurkitu zen, berriki aurkitu ere,
2011an agertu zen testuri, monastegi bateko dokumentazioan, halako glosala da, latinezko testu baten ondoan idatzitakoa. Eta hauxe da, goiko esaldia da, jatorrizko grafia mantentzen duena, eta parentesi artean dagoena da horren interpretazioa, hizkuntzalaritzan ikuspegirik gauza batzuk zuzendu ez da. Moja luba lupta, bish viezola bizini luba. Esan naia, hoi enea mori maitea izan zaitez zoriontsu, viezola, zoriontsu, goguko zaitut. Keplerren 2012an, horren analisia burutu zuen, ez da gauza handirik, ez da misteriotxo izan daiteken hitz bakar bat ere, esan horretan. Baina, garrantzi hori du, 2005an, lehenbiziko esaldia lekukotzen dela soraritaz. Hortik aurrera, 2005, lehen aipatu duen data horretan, 2005 da 2012an, lehen testutzat edo, eman dezakuna agertzen da, Budisen hiriko biztanleen zina edo juramentua, eta hor, pentsa, 72 hitz ez da oso luze ere, testu laburra. Beraz, itxaron behar da, 2008 arte, benetako testu luze bat hartzeko. Honi, eskini nizkionik ikerlan batzuk, ez zuzen ere, mi Koabus Jakubitzak itzulitako testamentu berriari. Testamentu berria, eman zuen B sorabiraz, B sorabirarekin oso lotua dagoen dialekto batean, eta oinarritzat hartu zuen Luteroren testua. Beraz, Alemaniatik aritu zen itzultzen, ez latinetik, ez grekotik. Benetako izena, badirudi ez dela Jakubitza, ez dela Mikoabus Jakubitza, ez dela Kubike edo Kubke, baina hor ere zalantza asko daudela, ez dago, ziurtasun askorik, ez? Bere, pertsona honen eta bere historia eta geografiaren inguruan. Hemen ikusten da, Evangelioetako kapitulu baten hasiera, alde batetik. Eta gero, berezik interesgarria dena da, Jakubitzaren, Kubkeren sinadura, eskuizkriboren bukaeran. Hau zen argitaratu, gaur bideratez berrian agertu da, testamentu berria, 1948an argitaratu izan balitz bezala. Hola, ez 1948 eta ez argitaratu, bi kontu, nasko dago gaizkin badak. Hor, handik barraetik ikusiko den, horregatik, noet esan eman dute, zazpian sinaduran agertzen da, Vandalicus interpres, hizkuntz bandalikoaren interpretea, itzultzailea, nor, Nikolaus Jakubiki Anno Christi 1548. 1548 ondo ikusten da, ez da? Antzera mantentzen jo, 1500 dela eta ez beste ez. Hori da, noa etxan, 16. mendeko testu nagusia. Bide batez, Euskararekin hola paralelotxo bat, marrazten baldin badugu, garai hartakoa da baita ere, Leizarraren itzulpena, pixate galdu haua, 1571koa, garai beretsua da, ernazimenduaren ondoren sortzen den, bertako hizkuntzekiko interes hori eta bertako hizkuntzak maila literario batera eramateko grillo. 18. mendean, 18 eta 19. mendean artean, gizon hau bizinen, Hanzo Niebila, desente iran zuen ikusten duzu bezala, barruita 10 urte, eta toki berezia du, sorabiera literarioen historian, 30 liburu idatzi zitulako, ez argitaratu, idatzi baizik, eta guztiak gelditu ziren hilobian, beraik ematera. Hilobiratu zutenean, lurperatu zutenean, hor sartu zituzten idatzetan guztiak. Idazten zuen, ez inori irakusteko. Idazten zuen, bere gustuko dozkelako, ariketa hori, eta seguraski, hor bere bizitzaren zentzua ikusten zuelako. Beraz, familiak, esan behin hildakoan, eraman ditzagon bere lan guztiak, beraekin batera. Horietako 5 salbatu ziren, eta 5 hori esker, gaur egun, dago
lekukotasun hori, ez? Hain zuten ere, Schleife, Slipianska rzecz deitzen den dialekto horren garai hartako lekukotasuna. Eta gaur egun oso jende gutxi hitz egiten du aldaera hori. Esatote, 1000 baino gutxio direla, baina ikerketa soziolinguistikorik ez dagoenez, oso litekena da, 100, 200, 300, edo akaso gutxi izatea, ez? Gaur egun dialekto horretan mintzatzen dira. Bueno, eta azkenik, izen batzuk aipatzearren, ja 19. eta 20. mendetako idazten artean, Henry Zeiler dago alde batetik, Lusaziako himno nagusi edo ereserkiaren letraren egilea, bide batez gero bukaeran entzungo dugun testu horren egilea, musikatu eta bat. Jakub Brzezinski, ondoren datorrena, baita ere, poesian eta bestelako literatur generoetan aritu zena. Xbiela gramatika egile, hiztegi egile eta baita ere idazten zena. Juri Briezan garai modernoetan novela gile batez ere, ez izan zena. Kasu honetan, kasu guztietan gertatu zen hori, bai alemanieraz eta bai sorabieraz, bietan idatzi eta argitaratzen zituzten beren obrak. Eta, moderno hauetan, badezatu baita Juri Koch izeneko beste idazlea. Ikusten zuenez, badira, ez? Hortan, aritu eta aritzen dira. Hau da, Domovina argitaletxea, eta, ikusten dena zea da, ez? Internetetik ateratako irudi bat, jarraitzen dute, gaur egon lanak, literatur lanak argitaratzen eta saltzen. Ez da bakarrik argitaletxe nagusia, Sorabien argitaletxe nagusia, ez da, baita, Sorabien kultura, kultur tradizioa eta literatura inguruko erakunde nagusiena. Domovinaren esanahia da aberria, dom arroak zer ikusia du etxearen kontzeptuarekin, etxea, dom, eta Domovina aberria. Domovina naziek itxin zuten, jakina, 1917. Ondoren, politikoki egoera aldatu zenean eta Alemaniako Republika Demokratikoa eta sortu zenean, orduan berreskuratu ziren, hainbat erakunde, hainbat argitalpen, hauetako bat izan zen Domovina, gaur egun, garrantzi handien duen erakundea, ez? Sorbea bezala. Eta, hizkuntzalegi bat aipatzearen, bat aipatzekotan, aipatu behar dugu hango Koldo Mitxelena, ez? Heinz Schuster-Schultz, hiztegi historiko etimologikoaren egilea, zuzendari eta koordinatzaile nagusia, hainbat lan egin duena esparru sinkronikoan, hau da, gaur egungo Sorabieren deskribapenean, nola hizkuntzen garapen historikoari dagokionez. Figura bat, referente bat aipatzekotan, hau aipatu beharko nuke, ez da bakarra, baina, ekarri dut beste Goi Sorabiaren gramatikaren atal bat, 800 eta piko orrialde ditu, baina hemen bakarrik morfologia dago, aurretik beste olako abelioa dago, fonologia jasotzen duena, eta ondoren sintaxia. Beraz, honek adierazten du hori, eta hemen etzen Heinz Schuster-Schultz aritu, beste batzuk izan ziren. Osea, badia, jakina, hainbat pertsona, hainbat aditu, hizkuntzalari, hortan aritu eta aritzen dienak. Eta osate baterako, askoz gramatika laburragoa, bestea alemanieraz dago, berala konturatuko zituen bezala, gramatik. Aldiz, beste liburuskanetan, hemen jasotzen da bai fonologia, bai fonetika, bai morfologia, egilea bera da, Heinz. Chef Schuster, batzutan aldatu egiten diote, deituren ordena. Schuster-Schultz, claro, bat ala, argitarroi, alemaniazko, aldea eta beste, Schultz, sorabirazkoa. Sorabiraz idazten duenean, o sorabiraz argitaratzen duenean, ordena justu aleantzizkoa. Chef Schuster, baina pertsona bera. Kaso honetan, gramatika hau goi sorabiraz idatzen. Mea da, ez da igamatatu ez dugu.
Guazen beraz, aurrera, oin bat hor noa esan, eta uste hau nahiko, azkar xamare oin batko dugula, denbora aldetik hain ondo ez duguna bilerako, hizkuntzaren deskribapena, oso zertzela da laburrak ingo ditugu, fonologian, morfologian, sintaxian eta lexikoan. Bokalen sistemari errepatzen baldin badiogu, 7 bokal ditu, bai goi sorabirak eta bai bere sorabirak. Egituraren aldetik badira hemendik nahiko gertu, hitz egiten diren hizkuntzak honen tankera dutenak, antzeko bokalismo bat dutenak bere sistema fonologikoan, esate baterako katalanak berak, 7 bokal sistema bat du, oso antzerakoa, egia da gero fonetikoki gauzak ezberdinak izan dituzkela, baina egituraren aldetik, makro egituraren aldetik oso hurbil legoke, eta baita ere italiara olako sistema baten ordezkari izango dituzte. Ahoskeren egobakiaren aldetik diakritiko horiekin markatuta daude bokalak, halako, diptongo itxura dute, kasu batean, eta u bestean, nahiz eta bigarren honetan, B sorabieraz, ahoskera pixat ezberdin izatik. Edo kasu bat. Kontsonanten aldetik, hau da goi sorabieren sistema, alde batetik, ingeles ezagertzen dira, kontzeptuak eta eskariak alde batetik, frikaria bestetik, afrikatuak eta bat, eta baita ere, hard, soft agertzen diren, guztidura dutenak eta ez dutenak zeintzuk diren, dutenak beltzez eta ez dutenak urdinez. Eta hemen, eskuineko partean, agertzen dira grafemen eta fonemen arteko, edo hotxen arteko loturak. Jakina, sorabierek erabiltzen dute alfabeto latindarra, horren oinarrian sortu zen idazkera, sorabien idazkera, baina latindar alfabetoak ez ditu elementu guztiak, grafema guztiak hizkuntza hauetako fonemak ordezteko, errepresentatzeko. Orduan, historikoki hainbat aukera landu dira, baina konsolidatu dena, gaur egungo sorebeta izan da, beste hizkuntza eslavieretan bezala, txekieraz adibidez bezala, edo polonieraz, edo eslovakieraz, diakritikoen erabilera, grafemetan. Horregatik, S-ren gainean, marka horrekin, edo baita ere S, baina R-ren gainean marka horrekin, Z-ren gainean simbolo txobera, C horrek ez du, Afrikako orzari horrek ez du, baina bai aldiz C eta baita ere Tx, bai? Ikusten duzu. Eta azkenik, hots ez fonema, eta hots alaera dena, Dz, DF eta digrafoaren bidez ematen da. B sorabieraren kasuan berditzu, oso parekoa dira, sistema fonologikoek, ikusten duzu ez, badira, ezberdintasun txiki batzuk, alde txiki batzuk, baina ez dira oso nabarmenak. Txistukarien kopuren aldetik esate baterako, B sorabierak bat gehiago du, goi sorabierak baina ez da dena. Labur biltzeko fonologian gertatzen dena, fonologian aldetik esan dezakeguna, sorabietan, alde batetik, palatalizazio guztidura korrelazioa dago, sistemen barruan, nahiz eta ez den edatzen unitate guztietara, fonema guztietara, baizik eta azpitalde jakin batera. Txistukarien, bai frikarien eta bai afrikatuen oparatasuna azpimarratu daiteke, asko daude. Eslaber hizkuntzetan oroar gertatzen den bezala, baina bereziki mendebaldeko hizkuntzen ezaugarria litzateke hau, polonieraz, kasubieraz eta sorabirez, hau gertatzen da. Kopurari begia 8, txistukari goi sorabieran, 9 txistukari B sorabieran. Badia beste batzuk gehiago duzenak. Uste poloniera, urbila dola, 12 dozenatik beste edozeretik bat. Asperena ahostuna, ahostuna ipatu baina, asperena ahostuna da goi sorabieran, atzera indezkean. B sorabieran, ez du ozentasunik, baina goi sorabieran bai,
eta, simbolotxoak pixkat, ezberdintzen da, ez? Hau ditzen, hau da, ez, korden, ez, hau korden, vibrazioarekin, besorabiran ez bezala. Eta azkenean, dardarkarien ebakiera edo ahoskera ubulara da, pixat frantxez bezala. Ogu, ez, eta re hori, stari, eta stari. Hori, seguraski, Alemaniaren eragintea, sortutako ertasuna. Gainen artean, ezberdintasun batzuk badia, kasutan, hitzetan, esateko mendia, esateko gora besorabiran, eta jora goizorabiran, ez? Ezberdintasun hori. Kasu batean besorabiran, txistukari frikaria denean xiji, zate baterako, txistukari afrikatua da, goi sorabiran, txiji. Afrikatuen artean ezberdintasuna daitezke, batzuk orzkariak izan daitezke, sorabiran kasuan zuobiek, eta beste batzuan sabaikariak, palatalak, goi sorabiraz, txuobiek, txuobiek. Eta, horrek pertsona esan nahi, ez? Eta belarren kasuan, traba, hitz eslaviar komuna, ia ezkuntz eslaviar guztietan aurkitzen dira, traba, goizorerez, baina besorerez, txaba. Ez da ainarritzekoa, ez? Aldaketa hori. Pentsatzen bali modu, Errioxan, trabajo esaten dela, eta ez trabajo, ez? Eta cuatro, eta ez cuatro. Edo Txilen ere, ez? Esaten duten ez Mapuchearen eraginpean edo, 3, 4 eta loko, ez? Ebakera retroflexoak edo egiten dituzten. Bilakaraneko arruta eta arruta. Azentu erari errepartzen baldin bat dugu, azentua finkoa da, sorabiraz. Ez da mugitzen, beti hauskatzen da azentupean silaba bera, hitzaren lehenengoa, ez? Hitz bakoitzen lehenengo silaba. Esateko eskularroan, 3 silaba ditugu hor, ez? Runkaitza. Beste 2 silaba goizorabiraz fuskatx aritzean, baina behiratzen baldin bat dugu jatorriari da nundi datorren fuskatx forma hori, berara konturatu gara, hor zerbait gertatu da, pozukatx, tarteko silaba erorinda, galduinda. Eta zeratik galdu da, justu delako azentu marka, azentua, ez, daraman silabaren ondorengoa. Hau da, nolait esan, hitzaren barruan silabarik haunena, horregatik errotzen da, ez? Nolait esan, historikoki hori bakarrik bagenu, ondorioztatuko, genuke, ondorioztatzeko aukera izango dugu azentuak lehenbiziko, ez, silaba markatzen da, ez beste. Gero, behe sorabia eta goi sorabien artean, holako aldeak daitezke, arrandegi taberna izan bezala, pifenetza eta kintza. Batek galdu indu, silaba bat. Zuten ere, hasierako silaba horren azentuaren eragipen. Salbuespenak badaude, esan dugu beti erortzen dela azentua lehen silaban, baina badia salbuespen batzu. Normala izaten dira maileguak, ez beste hizkuntza batzuetatik hartutako hitzak, unibertsita bezala. Ez unibertsita, unibertsita. Eta kasu batzuetan, inkluso bertako hitzen artean, egon daitezke aldaera edo bazilazio batzuk, ez? Txikiak bali ere. Tamalez, adorioari bohugel edo bohugel, ez? Bohugel edo bohugel. Hitz bukarako edo hitz hasierako azenturik. Izen morfologia idaukinez, goiz sorabiran 7 kasu dazkagu, behe sorabiran 6, falta dena behe sorabiran bokatibozko forma da, hau da, baten bati deitzeko, ez, erabiltzen den forma berezia, hori goiz sorabiran badago, baina ez behe sorabiran. 3 genero berizten dira, hizkuntza indoeuropar eta eslavoetan nahiko normala den bezala, maskulinoa, femeninoa eta neutroa, egia da batzuekin neutroa galdu dutela, kasu honetan mantentzen da. Eta berezitasunetako bat bada sorabieren kasuan dualaren mantentzea. Duala da, singulararekin eta pluralekin batera, numero kategoria osatzen duen beste bali bat. Singulara bali bada,
objektu, edo pertsona bat izendatzeko eta plurala bat baina goia izendatzeko, duala, hain zuzen da, forma berezi bat, morfologikoki horrela markatua, bi objektu edo bi pertsonei erreferentziatiko. Bai? Gerezia bazarrean, hizkuntza indoeuropear zarretan, mantentzen zen balioa zen, latinez apenas ikusten den oso, arrasto gutxi bilitu ziren, baina zeozer hondik bazegoen, baina beste hizkuntza batzutan hori galdu da. Hizkuntza germanikoetan, eslaviar hizkuntzetan gehienetan galdu da, saldu eta hizkuntza hauetan, sorabiretan, eta eslovenierak ematen du. Bada hor hipotesi bat, arkaismoak gordetzea eta izun komunitate txikiak izatea, ematen du, neurri batean lotuta egon daitezkela, bi faktore horiek. Hemen betetzen da, eta neurri batean ere Eslovenian kasuan betetzen da. Esloveniak ez du hiztun kopuru ikargen. Hau egin konparatu da, ez da koloreik, 2 milioi biztanle ditu Esloveniak eta den egiten dute Esloveniak. Baina beste lurralde eslavoekin konparatuz gero, egia da, Esloveniak ere, hiztun kopuru txikia eta lurralde txikia daukala eratzen dira. Eta hiru deklinabide mota nagusi daude, hiru flexio klase, bi genero femeninoarentzat eta bat bakarra maskulinoa eta neutroaren artean banatzen dira. Hemen sartu ditut alako ze batzuk, taula batzuk, paradinekin. Hola, lehenbiziko kolpea ikusuna oso antzeako dira, goiz horabiaren eta behiz horabiaren deklinabidea. Hor, esaten bat urdinez markatu ditut ezberdintasunak, aldeak. Datibozko forma, aitak izateko nanei, goizera beraz, edo basoari, liezei, aldiz bezora beraz, nanoiu, liezoiu. Alde txiki bat, gaia hartuetan ez da batenaz ezberdintasunik. Dualaren kasuan bai, forma nahiko ezberdinak dira, nahiz eta ikusten den, badela, oinarrian zerbait komuna, nominatiboan nanai, bi aita, liezai, bi baso, eta bezora bidez, nana lieza. Genitiboan esaten dago, nano liezo eta nanogu liezo bezora bidez. Gainerakoetan, jot bat duteran, nanomai, natiboan nanoma eta horako ezberdintasun txiki. Pluralean ere, zerbait esatekotan, hemen esan duen askoz ere hurbila daudela, goiz horabira eta bez horabira, elkarren artean. Ez da apenas diferentziarik, saldutan, bokatiboaren presentzia, hemen esan dugun bezala, hizkuntza batean, eta horren falta bestean. Femeninoetan, hemen goiz horabian adibide batzuk berri ditut, baina, kasunetan ez dugu konparatu, bez horabian ez dago apenas alderik, behintzat besterik, maskulinoan ikusten ez den alderik ez dago hemen ere, eta gauza bera gertatzen da paradigma neutroen kasua. Hau hitza, horien ordezkari bat. Oso hurbil dago neutroa maskulinotik, oro har, deklinabideen forma berezi begiratzen bari. Gero, oso zea da, komuna, hizkuntza sorabidetan, eta hori sorabidaz aurkitzen da, alternantzia morfofonologikoak antzematea, hitz bakar baten barruan, aldaraz berdina, segun eta zein forma den, zein kasu forma den, zein deklinabide forma den. Zate baterako, goiz sorabidaz oz, zakurra, baina genitibozko forman psa. O bat desagertu da. Hau da, A bat bukara, genitibuzko marka erantzizaio, baina erroaren hori, erroan dagoen hori desagertu da. Gauza bera besorabiaz, pioz, baina psa, edo erriska izenean besorabiaz, diez, psi. Hor, O izan berean, da du dena. Alternantzaiek bokalikoa lirateke, konsonantikoa gero badaude, esate dago ruka, eskua, baina datibozko forman rutze. Ruka, rutze. Niha, knize. Niha, z, gero ez, knize. Edo lapura, padu, padusi. Pluralean, padusi. Edo biak ertaitezke hitz bakar baten barruan. Eguna adierazteko erabiltzen den izenean besorabidez, zein,
zein, eguna, nominatibozko forman, aldiz, deina genitibozko forman. Aldea, handia da, ez, bokala desagertu da, eta konsonantikoki ere, aldaketa batzuk daude, j, alde batetik, d, beste aldetik, nahiz eta enea bai, enea komuna den, eta mantentzen den, gainerako guztia, ez berdin da. Ez dut aipatu den, maskulinoaren kasuan, baina bai soraberaz, bai beste hizkuntza eslaber batzuetan, gehienetan, bizidun, bizigabe azpigeneroa daukagu, horrek esan dugu, haien erreferentzia, bizigaben eta bizidunen erreferentzia ezberdina dela, oda, modu ezberdinean gauzatzen dela morfologikoki. Urdinez markatu ditut bizigaben formak eta berdez, ikusten dela, bizidunen formak. Batez ere eragina du, kasuetan maskulino horregatik azpigeneroa da, maskulinoaren azpigeneroa. Segun eta zeri eragiten dion, esaldi batek, kasuetan gurdion bat daukat, mam dobre buz, edo zaldi on bat daukat, mam dobre jokoina. Forma ezberdina da, ikusten den bezala, bai adjektiboan eta bai izenari dagokenez, zergatik zaldia biziduna delako eta aldiz gurdia ez. Gramatikalki biziduna dienak, kasu honetan, objektu zuzena, objektu zuzenaren funtzio betetzen dutenean, bizidunek hartzen dute genitibozko forma, aldiz bizigabeek mantentzen dute nominatibozko forma, nahiz eta objektu posizioaren. Baina hori pixat aldatuz doa paradigma, hori singularren ikusten dugu, singularren olako bereizketa nahiko garbi egiten da, aldiz, dualean, gertatzen da B sorabiraz gauza bat eta goi sorabiraz beste bat. B sorabiran daukaguna da bereizketa bat bizidunen eta bizigaben artean, beraz berdez agertzen dira, forma, genitibozko forma horiek, bizidunenak, eta urdinez bizigabenak. Aldiz, goi sorabiran daukaguna da, oposaketa ezberdin bat, ez? Urdinez, bizigabeen forma mantentzen dutenak, eta hor zaldi agertzen zaigu. Beraz, kasu honetan, mozketa bizigabe eta bizidunen artean beste modu bat egiten da, horretik horri ditzen zaio azpigenero maskulino personala, oda pertsona izenengan, ez? Ikusten duguna, eta ez beste izen batzutan. Eta aldiz, debeio gutxerio bi irakaslerekin bai, hor genitibozko forma pluralean. Duanean. Eta pluralean ere ezberdintasuna daude. Pluralean alde batetik dago goi soraberaz ikus daitekeen bereizkuntza hori, alde batetik maskulino pertsonalak ez direnak eta beste aldetik maskulino pertsonalak direnak, batzuk bizigabe modura tratatuak eta besteak gramatikalki bizidunak direnak. Eta aldiz, B soraberan gauza bitxi bat gertatzen da, hor ez dago printzipioz. Egitura normaletan, komunetan ez dago bereizkuntzarik, ez dago genitibozko markarik, horregatik dena urdinez, man beko partean dobre koine, man dobre bultzarniki, nominatu plurala. Aldiz, zenbatzaile jakin batzuen atzetik agertzen baldin badia forma horiek, bai animal izenak eta bai pertsona izenak, hor genitibo plurala ikusten dugu, genitibozko forman. Beraz, gramatikalki, kasu horietan, forma horietan, testuinguru horietan, bizidunak egirateke. Man, zoh, oinu, da nik hiru zaldi dazkat, edo man, stereo bultzarnikov, nik lau irakasle dazkat. Oso modu mugakoan, zenbatzaile horien atzetik, edo baz, naz, da, zuek, guk, zuek guk izen ordainen atzean baldin badaz. Izen ordain galdetzaileak nahiko arrunta dira, zen kasuan, sorabiren kasuan, zer esateko zo, B sorabiraz, zer esateko sto, B sorabiraz, sto, goi sorabiraz, sto nor esateko, nor galdetzeko, B sorabiraz,
Eta aldiz, hemen bai, stu. Eta hori kasu bakarra da. Hizkuntza eslabiar guztietan, hizkuntza eslabiarrak edo momenturen batean, ikasi bali baituzue horietako bat. Edo beste, hori ez da inun ere gertatzen. Eta hain zuzen ere, hau da, agian, goi-sorabierak, sorabien artean goi-sorabierak daukan misterio etimologikorik handiena. Schuster Schelzek ere, konpondu ezin izan duena. Oso hurbil dagoelako, bizigabe den izen ordain horretatik, sto, zer, aldiz, stu, nor. Kasu bakarra da, hizkuntza eslabiar guztietan, eta etimologikoki arazo bat, sortzen die hizkuntzari. Aldiz morfologian, normal xamarra den bezala hau dira adierazten dituen ezaugarriak, aditzak, persona, numero, generoa, denboran barruan eta iraganaldian ahoristoa eta imperfektua, nahiz eta hauek galtze bidean egon, hizkera puntean, literatur hizkuntzetan mantentzen dira, honik ere, baina jendeak ez dirua inbeste erabiltzen, aspektua, modua, eta beste berezitasun bat, hizkuntz hauetan da supinoaren mantentzea. Beste hizkuntza eslabertan gehienetan mintzat ez da hori gertatzen. Lo egitera noa, John Spat, infinitibo izan beharrean lo egite hori, forma berezi bat eratzen da. Supinozko forman infinitoa spash denean. Spash, baina hemen ikusten duguna da John Spat. Hizkuntza eslabiar zarretan hau mantentzen zen, beraz, konsideratu ezakegu, bazegoen, konsideratu ezakegu, zer da, sorabieren arkaismo bat. Orain aldiaren hainbat paradigma, ikus dezagun gutxoera nola, flexionatzen dien, niesť eraman, gutxorabidez, niezu, nik, nieses, niese, niesemoi, biot, niesetai, eta niesetai, bigaren lugaren pertsonen kasuan forma bera da, beren da zuek izan edo haiek izan, zuek biok izan edo haiek bi izan, eta pluralaren niesemoi, niesetxe, niezu edo nieseia. Diferentzia gutxirekin, vokalismoan alde bat bada, goizorabien eta besorabien artean, niesť eta niasť, baina gainerakoan bukaen aldetik ez dago diferentzia handirik, bada zeozer, bada alderen bat beste, baina ez dago diferentzia. Imperfektuan berdintxu, imperfektuen forma zarrak, hauek ere arkaikotzat eman daitezke, inongo arazorik gabe, zeholako formak eslabiar munduan bakarrik mantentzen dira beste toki batera joanez bulgarieraz. Eta zertxoaik macedonieraz. Baina gainerako eslabiar hizkuntzetan ez dago ez imperfektorik, ez ahoristorik. Ez daude, lehen aldiko, iragan aldiko forma berezi hauen ordezkari, galdun dira. Aldiz, sorabierak mantendu ditu. Berriro ere, pentsatu nahi dut, neurri batean hizkun komunitate txiki eta neurri batean itxi batek mantendu ditula hainbat arkaismo familia horren bat. Perfektoaren kasuan esan daiteke gaur egun nolabait imperfektua eta ahoristoaren batez ere ahoristoaren tokia hartzen ari dela, ez da beste forma bat izan, morfologikoki eta funtzionalki, mentzakari batean, baina hori ahoristoaren batez ere eta imperfektuaren esparrua nolabait estaltzen ari da. Eta hemen ikusten da lehen aipatutako ezaugarrietako bat. Esan dugu, aditzak generoa ere markatzen du. Eslabiar hizkuntzetan oroan, baita ere sorabiaz. Nola da hori posible? Hemen ikusten lan egiten dut, lan egin nuen, gizonezko batek esaten bali badu, ja zen jeua forma. Emakumezko batek esaten bali badu, hitzaiten nahi bali bada, emakumezkoak, horra esan dugu, ja zen jeua. A bat, da hor, maskulinoan ez da ona. Claro, historikoki forma hauek partizipioak ziren, eta partizipioetan genero mozioa, genero bezberdintasunak egotea, espero izatekoa da, neurri batean behintzat, ez horren beste aditzaren gainerako morfologian. Hauek, beste lehenaldi forma batzuen tokia hartu dutenez, horiekin batera generoa ere sartu da, aditz sisteman, aditz morfologia.
Bueno, eta ja, geroaldian, beste bi paradigma, geroaldi perfektiboa, hau da, bihar halako momentu batean hau ingo dut, hau idatziko dut, ez? Beraz, emaitza baten berri ematen duen geroaldia, eta aldiz, imperfektiboa, budu pizatx, arituko naiz hau egiten. Holako muga, denboraletik muga, zehatz, gabeko, ez? Ariketa bati buruz ari garenean, ez? Kasu horretan, geroaldi imperfektiboa. Genuke, hau oso arrunta da, hau oso datua dago, oposaketa hau, ezberdintasun hau, hizkuntza sonaberetan, albertatik beraz ez dago, gauza deigarri askorik, ez. Baita deigarria, sintaxiari, toki egin ez momentu honetan, hau da, azken aurreko atala, honekin, eta beste pare bat konturik ungetuko dugu, oinarrizko hitzordena. Eslaviar hizkuntzetan, eta oroar esango nuke, behintzat hainbat, ez? Hizkuntza indoeuropetan aurkitzen duguna, zera da, subjektua, ez? Aditza, erdian, eta objektua, bukaeran. Eta horrek lotur izaten du, preposizioen erabilerekin, ez? Eta, bestelako sintagmen barneko egituraketarekin. Hemen aldiz, bai goi eta bai sorabieran, behintzat, hizkuntzalei batzuen iritzian, daukagun hitzorden basikoa, oinarrizko hitzordena da, subjektua, objektua eta aditza. Beraz, aditza esaldiaren bukaeran. Euskaraz bezala nago gaitz, Euskararen hitzorden ez markatuan bezala. Hor, ikusten dugu adibidea, goi sorabieran adibidea, nan trabu zitxe. Hala, aita belarra mozten ari da. Nan, trabu, aita, euskaraz bezala, aita belarra, ez aita mozten ari da belarra. Hori esperoko genuke, holako hizkuntz batean. Besteak beste preposizioak dituelako, ez posposizioak, euskaraz aldiz, posposizioa ditu, ez preposizioak. Eta, izen sintagman barruko ordenean, izen genitiboa da nausiki, naizta noizbenka agia da, alderantzizko ordena artitu, euskaraz bezala. Aitaren etxea, ez etxea aitaren. Baina, normalena, behi sorabidez eta goi sorabidez, ezkerralean dagoen zentograla bezalako sintagma diateke, hau da, erregearen semea, seme erregearen, nahiz eta, lehen aipatu den bezala, kralazin edo togo kralazin posible den. Erregearen seme, ez, edo semea. Alemaniaren eraginez oso deigarria dira egitura batzuk, sorabieraz, kasuetan goi sorabiaren adibide bat ekarri dut. Bera gaztea izan da, edo bera gaztea izan zen, esateko, buona ie moda beua, moda gazte beua. Laguntzailea eta partizipioa berezita agertzen dira. Honi, alemaniazko gramatika tradizioan gamen konstrukzioan ditzen zaio. Oda, ingelesez frame construction, nolako zerbait, ez? Alde batetik laguntzailea eta bestetik aditz lexikoaren partizipioa. Beste hizkuntza esabetan aurkituko genukena, zaudezte, bonaie beua moda. Oda, bera gaztea izan da, ez bera izan gaztea da, ez? Halako zerbait. Bi elementu horiek berezita. Hori da ez zuzen ere Alemaniaz aurkitzen duguna. Sie ist jung gewesen. Ist laguntzailea eta gewesen partizipioa. Beraz, hor bada halako, ez, seguraski, hola diote, ez adituek, eragin zuzen bat, sorabiaren sintaxia. Gero esaldi konturatibo nahiko bitxiak edo izan daitezke neurri batean, Jan irakaslea da, esateko Jan je Butcher, egitura simplea, gardena da, Jan, alde batetik, je, izan aditza, hirugarren personal, orain aldian da, eta Butcher irakaslea. Baina, posible da baita ere, Jan irakasle esateko, gauza bere esateko, beste egitura hori erabiltzea, Jan je Zbutxerion. Eta kaso honetan dago, Jan, da, eta gero preposizio bat. Normalean komitatibozko egituetan erabiltzen dela, alda, ekin, ez? Norekin, ingelesez with, litzatekeko. Eta irakaslea, ez? Eta irakaslea instrumental singularen forman.
Butcher, goian, butcherion, ez? Azpian. Zer dago hemen? Hemen dagoela da, neurri batean, hizkuntza honetan, eta oro har, hainbat Europar hizkuntzetan gertatu den komunitatibozko eta instrumentalaren arteko neutralizazioa. Hirugarren eta laugarren adibidetan ikus daitekena. Lagunarekin hitz egiten ari naiz, ja, rietxu, stretxelon, eta eskuz lan egiten dut, ja, jeuan, zuruku. Gauza bat da, lagunarekin hitz egin, eta beste da eskuz zerbeti. Baina egia da, hainbat eta hainbat hizkuntzetan, beste alemanieraz, funtzio bietarako egitura bera erabiltzen dela. Ez? With, ingelesez, con, gazteleraz, met, alemanez, eta bar. Segun aski beraz, bigarren esaldi horretan aurkitzen dugun egitura hori, hirugarren eta laugarren bezalako egituren eraginteko ondorio bat, ondoriotzat ardaitik, ez? Esaldi kopulatiboen egitura. Sintaxiarekin ia amaitzeko, bada beste, ezaugarritasun oso deigarri bat, batez ere goizorabian, ez horren beste besorabian. Baina goizorabian bai aurkitzen dira bat. Moio musoa zora, nire senarraren arreba. Egitura posesibo bikoitzak, ez? Termino erabiltzen da hauetarako. Zeratik, barneko posesiboa da alako, alde batek eta kanpoko posesiboa. Barneko posesiboa litzateke nire senarraren moiego urdinez markatutako bukara morfemoikin, ez da? Moiego musoa, azpian dagoena da moiego musa, eta ova, beste urdinez dagoen beste marka horrek komunztatzen du azken hitzarekin, sotrarekin. Generoan eta numeroan. Horrek esan nahi du, sotraren mente dagoela. Hor dago, kanpoko posizioa. Arreba, senarraren arreba, erlazio hori ez, lortzeko, adierazteko, bigarren paus hori nahitazkoa. Beraz, barruan dago, egitura bat, ez da, erlazio elementu bat, eta kanpoan beste bat. Hau ez da beste inuni aurkitzen. Ez da beste hizkuntza eslabenetan, eta nik dakidala ez da oroar ere beste hizkuntzetan aurkitzen. Esparru indoeuropearretik. Korbetek bere garaian aztertu zuen, baina bigarren esaldian bezalako oso antzeako adibideak, nasego, nanobilsaitzen, gure aitaren laguna. Eta hori, kaleko izkeretan gertatzen ari dena, Tupsek bere 2008ko artikulu hortan esan zuenez, eta hau da, kasi hemen baldin bat zaute, hizkuntzalari tipologoentzat, ez, gehien bat interesi izan dezakena. Badia, behar serial possessive constructions deitzen dira, hau da, egitura posesibo serialak. Zonineho nanobilsaitzen, bigarrenekin, ez, bigarrenetik nekurbi dago, egituren aldetik, Soniaren aitaren, markatu datua ez, beste dago, laguna, Soniaren aitaren laguna, baina hor dago, nanobi, goia bezala, kanpoko posizioa, baina barneko posizioan dago alde batetik. Ego hori, goia bezala, hau da, genetipuzko marka, baina horren aurretik beste adjektibo posizioa, Zon, in, horren markatzen du ja posesibotasuna. Norbait esan bi aldiz markatu dago. Alde batetik, gero ego bestetik. Eta azkenik, ovli, nanobli, Soniaren laguna adierazteko. Horregatik, serializazioa norbait esan, ez? Tupsek erabiltzen duen kontzeptu hau horri modu horretan ditzeko, eta azpimarratzeko hori oso berezia dela lehen, aipatu dut dauneko Alemanierak eragin mesentea eta jakina, izan dola sorrabia hizkuntzetan, alde batetik gaben konstrukzioan hori dago, lehen aipatu duguna, naie moda bua, erakusleen erabila artikulu gisare sar daiteke, Alemanierak eragin dituen aldaketen multzo horretan, ten bezalako erakusleak denborarekin artikulu bihurtu dira. Gero, esaldi pasiboak geratzeko bada modu berezi bat, sorabietan bordo batx aditzera erabiliaz, laguntzaile gisa, eta hori werden alemanetik hartu dago, eta berdin eratzen dira, oso modu paraleloan
eratzen dira gaur egun, bera kanporako izan zen zalako esaldiak goizora beraz, wohnt ihr Wunschisnen in Wordobau, edo, eta alemaniaz. Wurde ausgeworfen. Wurde eta Wordobau, izango lirateke, naiz eta orden ezberdinean izan, egitura pasiboari, morfologia ematen diona, morfologia esaintzen diona. Gero, forma espletiboak, hau ere oso deigarria da, ze gainerako hizkuntza eslabetan ez da gertatzen. Elurra egin zuen, euskaraz, gazteleraz ere nieba oa nebado, esan dezakegu, subjektorik gabe, baina hori hizkuntza germanikoetan, behintzat hizkuntza germaniko batzutan ez da posible. Ez da posible ingelesez, ez da posible alemanez. Beharrezkoa da izen ordain bat hartzea esaldiaren hasieran. Esate bat ego, alemanez, ez da geschneit, ez, elurra egin du. Goizora beraz, eta bezora beraz kasu honetan, ez dago desberdintasunik, hori gertatzen da. Ura bat, sartu behar da, esaldi hori gramatikala izan dadin. Wurde Jesus niaz shof. Ura, laguntzailea, eta elurra, eta egin, joan, kasu honetan beste aditz bat erabiltzen dago. Hau da, elurra egin du, gazteleraz, erraxago ulertzearen, ane bado esan berean, ello ane bado esan beharko genuko bezala, ez? Alemanaen eragina hor ere, argia da, ez? Eta azkenik, hainbat kalku ere sintaktiko, eta baita semantiko kasu batzutan gertatu dira, Alemaniaretik halako egitura gartzen, ez da? 100 Jahre alt, oda, zenbat urte dituzu? 100 urte. Alemanez, ingelesez bezala esaten da, 100 urte zahar. Ez, 100 urte zahar, 100 let stari. 100 let stari, sora beraz, egitura, ez, kopiatua, egitura kantatua Alemaniaretik. Bukatzeko, lexikoari dagokionez, hemen ere, Alemaniaren eragina oso nabaria da, oso nabarmena da. Esaten dute zenbait dialektotan izenen kopuruaren, erabiltzen dien izenen kopuruaren 50% edo izan daitekeela jatorri alemana duna, ez? Handik hartutako maileguak hitzak izan dituztela. Literatur hizkuntzetan 5% bera egon daiteke, maileguen presentzia, eta, hor hainbat adibide sartu ditut, ikus ezagon, esate batero, utxa esateko, fahre, alemanez fela, ez? Horti datorna, edo, trenbidea, Eisenbahn, alemanetik, nahiz eta eskureuki hitz esbalero batzuk, zeleznitza edo zeleznitza kasuanetan txekileatik hartu bat, ez? Schroeder, postuna, gero, kasu batzuetan hitz horiek, bailegoik zarrak izan daitezke, ez oraingo alemanetik hartu dago ezik, eta beste garai batzuetako alemanetik, eta hortaz jabetzeko nahikoa da azken aurreko multzorretan, azken aurreko adibideari erreparatzea, esango dute, gela, erdiareko doi alemanieraz zelako. Eta aldiz, oraingo alemania, gaun. Gaurko alemanetik hartu izan badute, gaun, gomen, antz gehiago izango dute, gunetik baino, ez? Eta gero irakurri lazo bas, lehezenetik, nahiz eta, eskuraren baduten zirez. Gero, kaleko bizkeran oso agunta da Alemaniako hitz osoak, ez? Zera integratzea, sintagmetan, inungo, egokitzapenik gabe, ez? Adaptaziorik gabe. Esate baterako jende ona, jende ondo zitako jendea, dobre gebildet, lutze. Eta gebildet hori, eta ezia, ondo ezia, Alemania. Zuzenean, txartatua alako. Bukatzeko. Hainbat ondorio, alde batetik hasiera aipatu duguna, Sorabiaren munduko hiztun komunitate txikiena dauka, lurralde tasuna eraldetik ere esparrurik mugatuena txikiena. Ingurune germanikoak benetan zehar baldintzatu du Sorabiaren bilakera, eta beraz Alemaniaren eragina hizkuntzaren maila ia guztietan ez sumatzen da. Kasu batzutan gehiago, esate baterako sintaxian, esate baterako lexikoan, baina baita ere fonologian. Agian gutxien morfologian. Morfologia, kasu honetan, azparentasun desberdintasun zailago delako, beste hizkuntza baten kasu honetan Alemaniaren eraginpean aldatzea. Nahiz eta gorabehera horiek historian zehar izan bi literatur hizkuntza garatu dira. Esan dugu baten kasuan oso egoera ahulean edo larria dagoela.
Eta, berezitasun linguistikoen aldetik, hainbat elementu daude azpimarratzeko modukoak, ez? Dualaren mantentzea, erabilera, esan dugu, numero dualarena. Beste alde bateri lehen aldiaren auristo eta elkartikoaren forma arkaikoak, ez? Alditzea mantentzen direla. SOV, ikusi dugun bezala, oinarrizko, ez? Egiturak eta sintaktiko hori mantentzea, eta egitura posesibo bikoitzak, inkluso egitura posesibo serialak, nahiz eta horiek ja ez izan literatur hizkuntzaren esparrukoa. Bukatzen joateko testu bera ekarri dut B soraberaz eta goi soraberaz. Galdetzeko, zuen zer testu izan daiteke, no? Włóczynasz, kisz w niebiesach, zwiedź są twoje mieno, zein? Aita gurea. Aita gurea, ez? Zeroetan zaudera, kisz w niebiesach, irakurtzen egin goi soraberaz, testu da. Zwiedź są twoje mieno, nola jarretzen da? Aita gureak. Bedenkatu izan, bedi? Zure izena. Twoje mieno, przyjdź twoje królestwo, stańco twoja wola, tak na niebu, tak na ziemi. Wszelny chleb nasz daj nam drzęc, wodaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom. A nie wiedz nas do spotywania, ale wymoż nas od złego. Tak? Ahí está, Bueno, a ver, entzutea ilustraziako eresekia. Kasu egiten behar dugu, bai. Soinuri badugu, ez? Bai. Ez du nahi ez? Bai bat. Honi eman diote horreko hori? Honi? Erdiko hori eman diote, ez da? Horra nahi zagoa. Bai. Ulertu dugu, ezta? Zer bat dugu? Ulertu dugu. Zertaz? Bai, ez hau ez da. Bueno, ilusat, zein behar dut hau itxitza. Ilusatziako, ez? Lurraldean edartasuna eta kantatzen duen zer bat da, ez? Poema laur bada. Eta azkenik, egon hori, nahi? Bueno, ikastaro labur eta trinko da. Ikasle batzuek grabatutakoa bere garaian. Alemanez esaldi batzuk. Now we do a little crash course with you in Sorbian. Eta sorna biraz. Doppelgin. Wo fahren wir heute hin? Wir fahren heute nach Bautzen und zeigen euch die alte Stadt. Dokaj gdzie pojedziemy? My pojedziemy do Budyszina. Pokażemy wam tam stare miasto. Stare? Wo ist das sorbische Gymnasium? Es ist auf der Liststraße. Gdzie jest serbskie gimnazjum? Serbskie Gymnasium je na Listoj. Ist unser Lehrer dort? Ja, er ist da. Je nasz uczeń tam? Hej, won tam je. Ich bin hungrig und
Ich möchte etwas trinken. Bože naiz. Treffen wir uns in der Küche? Ja sam bună. A mi chce sa pić. Zetkamy sobie kuchnię. Was machen wir heute? Wir spielen heute Fußball. Što činimy dżęca? Dżęca hrają kopańców. Die Zahlen 1, 2, Zenbakiak. 3, 4 und 5. Liczby. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Vielen Dank. Utromny dziak. Wutromny dziak. Wir freuen uns auf euren Besuch bei uns in der Lausitz. Veselíme sa na váš pobyt ve Łužice. Pożemia. Pożemia. Poďme. Bože mie, agur, hurrengo arte, bože mie. Bueno, eskerrik asko zuen aradatik eta, bueno, kalderen bateo baduko zuen, mesedez, aurrea. Bai? Ikusten dute zera txekeatik edo osea, Bai, urbil samara jondetik da, ezta? bai, baina elkarru dute dute edo zaila. Bai, bueno, mendebaldeko soilen artean ez da intzaila, elkarluretzea. Jauzitea azpitalde horien artean, zaila da, ekialdetik mendebaldea, mendebaldetik egualdea eta aldeantziz. Baina mendebaldeko zen artean, elkarluretzea ez da intzaila. Nezka, bakoitzak bere hizkuntzaren, ez? Egia da, besorabiaren kasuan, agian hurbiltasun bat bilatzaren poloniratik, esan hurbilago lehaukela, eta goiz horabiera aldiz txekiratik. Txekira, eslovakiratik, neurri batean bintzat, zorte hurbilago, egon izateke. Konparaziorako puntu bat aukeratzeko kasu bat ez zen bai. Beste galderari gero? Estena errepikatuko dugu, zenbakiak esiko dugu entzat. Jeden, txi, stiri. Bai. Horrengo egoera, zera interneten, telebista edo irratia edo Bai, erabideak baituzte. Baituzte, telebistan ez dira hain sendoak, baina prentsa idatzian esate dut bai. Prentsa idatzia, bai modu elebakarera eta bai elebietan, bueno, eta bauzkate, eta erabiltzen dituzte, eta irratxeak ere bai. Claro, modu mugatuak, zen, publiko potentziala gaur ere ikusten ari gara zenbatekoa den. Horrek dena balditzen zen du, ez? Baina bai, prentsa idatzian, tradizio luzea izan dute, eta nahiz eta historikoki gorabera handiak izan, saiatu dira hori neurri bat eman. Eta garrain moderna batan irratia, alde batetik, eta telebista ez egunero, eta ez eguneko ordu guztietan, baina saio batzuk baituzte. Bat ez ere goizora bidez. Interneta? Interneta bai. Bueno, interneta sartzen bali bazaete, sorabirazko kontu, baina horretan, baina mugatu horretan, baina badaude testuak, badaude, maila horretako, internet mailako harremanak jendeen artean, sare sozialetan zer badago, bai, horiek, baina bide horiek alduten neurrian erabiltzen dituzte bai. Batez ere jende gazteak. Gertatzen dena da, besoraginen kasuan, jende gazterik ez da laperaz. Egiten duenik, besoraginaz. Aldiz, goizoraginen kasuan bai. Hezkuntza sistemak eman ditu pausoak, ez behintzat komunitate hori bizirik mantentzeko, eta hitzeiten zutenak, hitzeiten jarraitu dezaten, oinarriak eta ezartzeko. Besterik? Bueno, aipatu duzu hori oraintxe bertan eskoletan ikastea badagoela, gero paisaian ere sorabiera ikustea badagoela, komunikabideetan ere badagoela. Zein da zure ustez ikusi duzunagatik eta gizartean hizkuntza honek daukan irudia, eta gero zein esango zenuke dela Alemaniaren jarrera hizkuntza gutxituekiko eta partikularki
zorabiarekiko. Lehenbizikoari noide erantzunez, nik uste oroar, jarrera ona dela, ez eta oso gutxiengo markatuan egon, zorabian. Alde hortatik ez dut uste pertzepzioen aldetik dugu elementu negatiborik gaur egunetzat egon daitekenik. Egia da, beraien artean ere, gauza da, kontrajartzea alde batetik, Alemaniaren komunitate erraldoia eta gero zorabiaren komunitate txikia. Baina gero zorabiaren artean ere aldea daude, eta beti ere harreman hori ez da baketsua edo guztiz baketsua izan. Behe zorabiarrek beti behiratu ditelako goi zorabiarrei neurre batean mehatxu bezala. Goi zorabiarretik hainbat elementu tor zitezkelako zeren gainera, behe zorabiaren gainera. Eta kasu horietan, bitxi izan da, baina kasu horietan goi zorabiaren eragin pixak aldentzeko historikoki egin dutena izan da, behe zorabiarrek egin dutena izan da, Alemaniara gehiago hurbiltzea, nahiko bitxia da, nola izan bi eragin haundi izan dituzte, kasu honetan behe zorabiarrek. Goi zorabiarrek Alemaniara bakarrik, nola izan ez. Eta gero, bigarren galdera erantzuteko. Alemaniako. Alemanian, nik uste hobetu joan dela, denbora joan ala, ez da gauza bera duela 60 edo 70 urte sumazitekin jarrera, inundik ere, eta gaur egun egon daitekena. Gauzak aldatzen hasi ziren, bigarren mundu gerra bukatu ostean. Lehen ez zeuden baliabideak, lehen ez zeuden azpigiturak jartzen hasi ziren, desagertua den Alemania demokratikoaren errepublikan. Egia da, nolabait komunitateak kexu zirela alde batetik, baliabideak jarri zirelako, baina gero benetako bultzada, hizkuntzei eta hizkun komunitatei ez zitzaielako eman, behaiek espero bezala behintzat, eta horrek, nolabait ekarritu alako emaitza, pobresa marrak, zeren hizkuntzen biziberritze, inkluso berreskuratze prozesuaren ikuspegitik. Gaur egun, eta aldaketa historiko guztien ondoren, nik esango nuke, oin dutela aukera, zerbait egiteko benetan, eraginkorra edo izan daitekena batez ere goi zorabiaren kasuan. Behe zorabiaren kasuan nik susmoa dut, ze hori muga kritiko hori ez gainditu dutela eta oso zaila izango dela hori berreskuratzea. Oso zaila izango da. Muga kritiko horretatik azpian gelditu dira eta transmisioak izan duen etena gainditzea ez dakit ezinezkoa, baina nintzat zaila eta komplikatua izango da etortzunean. Zera guztiak izan dara ez, aldeko faktore guztiak lortuta ere. Olako kasutan, muga batetik bera erortzen denean hiztun komunitate bat, hizkuntza bat, intzaiten bali badugu, berreskuratzea, Prusia zarrarekin hori gertatu zen. Oso adibide gutxi daude munduan, bat badago, hebraiarena ez. Hebraiera galduta gero berreskuratu da eta bain kaleko hizkuntza da. Baina olako kasuak, munduko hizkuntzetan, oso, estuduro bakan berezietan gertatu dira. Baina beste komunikazio tresna bat eta sendoa baldin bada ondoan eta jendeak hori ikasi baldin badu eta elebiduna izan baldin bada, hizkuntza horretan eta bere galtzea dagoen bestean, aukerak hizkuntza aularentzat oso txikia dira. Horregatik diot, naiz guztiz pesimista izan nahi, baina errealista bai. Eta behe zorabiaren kasuan, mundu guztiak esaten du ez, UNESCO berak oso egoera larri eta aulean dagoela. Beraz, ikusi bako da ez, etorkizuen zenetatzen den, baina guain doz, oso, ez dakit, bintzate, bat, salbatzen bali bada, goi zorabia salbatzen bali bada, ere morretan, izango da zerbait. Kontuan izan behar da, komunitate txiki izan dela beti, oso komunitate txiki izan dela, segura aski txikia eta itxi izateatik, eta, bizi izan den eremuan
beste batzuen intereseko gauza handirik ez zegoelako mantendu direla, ez, historian zehar. 6. Mendetik, ez, lehenbiziko lekutasun historikoa ditugunetik, oraino, baina nik esan dut egun mila lagunetik gora aiasatu ez dela, ez. Hoi da, 19. 18. mendean jasotako datua, horrek erakusten du, gainbera, ez, azken hamarketan ere gertatzen ondela, baina neurri batean esaten du sekula ez dela komunitate handi eta beste batzuen aldean sendua izan ez. Hala eta guztiz, baina arte mantendu da, nokitxo artean. Egia da, hainbat aldaera, hainbat dialekto galdu direla, beste aldatetuntza gertatun bezala, baina bere txikian, agian literatur tradizioak ezartzearena, ez? Horrek esan nahi eta eragin izan du. Mantentze orain artean, mantentzeko izan duten aukera horretan. Besterik? Bai? Ezagutu zen ditzen ez da alemanarekin, ondo, horretaz izketan, eskuntzen ministrituaz, ondo, dituzte loko izkuntzaz. Baina, kasu batean geratuko zitzaidan, zera alemanak batekin eta izan zidan. Eta zu, nola entratu zara, izin debez, izkuntzat, zera, azerre bezala. Bandeetek da. Bai, harritzen dira, ez da? Bai, batematik interesatzen baldin badu, behientzat oso txikia den, mundu batekiko, ez da? Zera, euskalduna nahiz eta badaukat interesa. Claro. Bai, hori hau da, norberaren, pixkat bizipenen eta jakin arabera antolatzen da baita ere, ikusmira bera eta interesen zean dutzo. Benargi? Nik apretzeko Zenbakia berriz. Zenbakiek. Bi galdera egiteko, agian motzen goiut ja mailera izan ari delako. Galdera pertsonala dena, nolatan hasi zinen zu hizkuntza eslabiarrekin lanean, eta bigarrena, sorabiera hiztunek badaukate eslabiar, paneslabiar sentimendurik, zein da beraiek duten harremana beste hizkuntza eslabiarrekin, horren inguruan esan duzten ezak? Bai, nahi duzu bigarrenetik hasiko naiz. Komunitate nahiko isolatu izan da, azken mendetan, eta oain ere bada. Orduan, erromantizismoa sortu zen, mugimendu paneslabiar horretan, hemen aipatu ditugun hainbat eragile, kultura eragile eta intelektualek ere parte hartu zuten. Eta mugimendu horrek, gaina, bere ibilbidea izan zuen, eta bere mugak historikoak ere bai, bukatu zen eta hortik aurrera batzuk jarraitu. Beraz, sentipen hori, kulturari behiratzen baldin badiogu, nik uste kontziente direla, hainbat ezaugarritan oso hurbil daudela, Txekiatik, Eslovakietik eta Poloniatik, beraz, nahiz eta isolamendu horretan bizi, muga batzuk egon, bere ingurunea oso germaniko izan, oso hizkuntzaren aldetik eta kulturaren aldetik, baina hori mantentzea eta lotura hori nahiz eta distantzian izan, mantentzeko gai izan direla, eta hori tradizioetan eta folklorean argi eta argi ikusten da. Hori mantentzea, baina ez da holako grina berezirik, dozen kasutan ez bestekin batein eta badia beste komunitate batzuk, eslabiar munduan, ruteno edo rusinoena, esate baterako, sakabanatu da daude, Eslovakian, Serbiako iparraldean, Polonian, Ukrainian, eta sakabanatze horrek sortu du halako kontzientzia berezi bat, ez? Inkluso, hori esaten da, rusino direla, horretena direla, eslabiar naziorik berriena, ez? Bere kontzientzia horretan sortu ez dute eremurik, eremu
ez dute, baina sortu. Hori da, beste egoera bat, ez? Justo honekin, honen ispilua litzatekeena ezberdintasunak ikusteko. Eta gero, lehen galderari erantzuteko, gazteago, ez? Nintzenean, batez ere, Rusia literaturakiko, ez? Manuen alako interes eta jakin berezi bat, eta horrek, jarri ninduen, ez? Bide horretan. Orduan, 18 urterekin, zer nintzen, Rusiara joan nintzen, ikasketa pitera, burutu nituen ikasela, 5 urtez lehenbiziko zean, ez? Eta babaten, eta doktorako tesiatekiko beste olako egonaldi luze xamar bat nuen, ondoren. Eta, aukera izan nuen, Errusieraz gain, beste, hizkuntza, sistema linguistikoekin, kontaktuan egoteko, ikertzeko, baita ere, azkenean, aukera dia, edo kasualitateak batzutan eramaten zaitu, kasu honetan, erdiaroko, hizkuntza zaharrak ikertzera. Eta horrek, alde batetik, aukera personaletik izan dezake, baina, oin, pixka distantziekin eta kontua begiratu da, aintzin eslabiera zaharra, errusiera zaharra ikasteak, abantaila bat du ikuspegi orokor bat edibiratuta. Eta da, garai hortan asko zurbila zeudela hizkuntza eslabiarak bata bestetik. Eta aukera baten dizu, berehala, hainbat hizkuntz eslabiar ezberdinen, mekanismoak eta egitura nahiko azkar ulertzeko eta ezagutzeko. Naiz eta hitz eginez, beste maila bateko kontu bat da. Hizkuntzalaritzaren ikuspegitik aintzin sistemak ezagutzea berehala, nola esan, errazten dizu bidea oraingo hizkuntzen hainbat elementuz berehalakoa jabetzeko. Eta hori izan da pixka, nahi historia. Horregatik, interesa ez bakarrik errusiarekiko edo ukrainiarekiko, eta beste hizkuntza eslabiar, kasu honetan, txiki batzuekiko, ez? Eskerrik asko, galdera guztiengatik. Eskerrik asko guztioi, zuen arregadatik, ondo bukatu ezazuela eguna, egun luzea zuraski, askorentzat, eta, hurrengo arte. Eskerrik asko.